Iaxan, ez nahi zinioiz egon, hola, are beltzeko ondartza batean. Eta, buah, pasada bat da, eh? Are beltza, hola ikustea. Uf. Gainera, olatua puskatze honen, urak daka kolore beltz bat, eta beldura handia ematen du. Baina, buah, oso polita da. Are beltza, pixkatera mango dut etxera. De logelan jartzeko pote batean. Ez ditugu olatu asko hartu itxasoan, beraz, mendira etorri gea taularekin eta olatu pare bat hartuko ditugu. Iristen gaude. Bitu hau dana lava. Buah. Hau dana
ditu. Oraindikan kea teatzen da. Oa! Ze pasa. Oa! Oa, chaval! Tu, no me lo creo. ¡Buah! Chaval, ve tú, wow. ¡Buah! O ha indican vero a la O. ¡Buah! Islandia planetako lekurik basatinetako bat da. Urjauzi, muturreko klima, glaziar, paisai eta animali izugarri. Uarte honen barruan negu gordin arnazten da, baino baita ere sumendien indarra eta arriskua.